bilera egin dugu eta bilera horretan eta EAJak pixka bat bere asmoen berri eman digu eta berein asmoa da, esan digutenaren arabera, urtea amaitu baino lehenago ekimen bat ekartzea ganbara honetara bidea emateko ponentzia berri bati. Eta ponentzia horren helburua, ponentzia horren xedea izango litzateke nolabait herritarren borondatea gaurkotuz zen nolako estatus berria merezi duen edo behar duen Euskadik, Euskal Herriko zati honek. Gure valorazioa bilera horren inguruan izan da gure ustez aukerarik badauela eta badauela biderik egitea alde horretatik. Nolabait kontrastatu dugu, guk gure proposamena eraman dugu, lehengo gunean jakinarazi genuena, proposamen horren funtsa da Ibarretxe planaren hitzaurrea eta Loiolan egindako akordioaren paperak, material hori mailaren gainean jarri dugu eta pentsatu dugu, plantatu dugu hori gure ustez abiapuntu egokia dela nolabait bide emateko ponentzia horri. Gure ustez estatus berriaren sinonimoak izan behar dira lehenengo eta behin sujeto politikoaren aitortza, hau da Euskal Herria nazio gisa aitortza egitea Euskal Herriarekiko eta gero ez alde batetik Euskal Herriari dagokion erabakitze eskubidea eta zentzu horretan Euskal Herriko zati honetan egin behar den edo gauzatu behar den erabakitze eskubidea. Hortarako prest gaude hitz egiteko, hortarako prest dago hitz egiteko EAJ-PNV horrela adierazi digu eta horregatik esan behar dugu gure ustez behintzat badagoela abia puntu komun bat, oinarri komun bat bidea egiten hasteko.